Trikitisatik harago, urrunera eraman dugu ikastolekin batera euskal identitatea. Malda asko gainditu behar izan ditugu, baina bidean gaude, eta aurrera goaz. Kilometroak ez dira alferregoak izan. Korri, pumpa eta txak. Baina nora begira dugu ikastolen komunitatea, Koldo? Zazpigarren batzarrera begira, esan nuke. Ikastolen mugimentua osatzen dugunok, gogo eta egin behar dugu, eta erabaki gure lehentasunak datorren hamarkadarako. Baita gure herriari, Euskal Herriari egingo diogun ekarpena. Dena dere motzean, datorren ikasturterako ikasgeletara itzultzea antolatu, hori buruko min handia izango da amendik itzira. Eta baita, gure ikasleen euskera ezagutza eta maila hobetu, estetikaren nola eskolaratu atzerriko jatorria duten ikasleok gure ikasgeletara, eta azkenik jarraitu gure euskal politika garatzen. Herri urratz, Araba euskaraz, Nafarroa oinez, ibilaldia, plaza garrantzitsuak dira euskal kulturgileentzat ikastolen komunitateak bultzatutako festak. Jai hauek euskaltzaleon bilkura dira era berean. Elorri beraz. Zertan darabagu, Koldo, ikastolen aldeko kultura eta jai eredu berria? Nik uste arlo honetan ardura handia dugu, ezta? Euskalgintzako eragileok geroa euskaratik pentsatu eta eraiki behar dugu. Elkar hartuz eta elkar zainduz, ezta? Garai hauetan elkarlana inoiz baino beharrezkoagoa izango da, eta ikastola ezinbesteko eragile izan beharko da euskal kultura zabaltzeko. Gure jaietan, gure ekimenetan, gure egunerokotasunean, eta aldiz euskal kultura hezkuntza komunitateari ere lagundu behar dugu familiei iristeko topa behar dugun formula berri horiek lantzeko, ezta? Eta esandakoa. Euskalgintzako eragileen artean elkarlanaren beharra garai hauetan, hurrengo garaietan zugarri izan da. Abezi bat ikusi badugu konfinamentu garaietan, hori izan da, ezta? Hainbat ikasle, hainbat pertsona, ikastola barik, hezkuntza barik euskararen falta izan dute. Eta orain horrari buelta emoteko elkarlana ezinbestekoa izango da. Gaurkoan, larrialdi sanitario honen ondorioz, joandako igorazarra egin ostean, sutsu eta arduraz beteta sentitzen gara Euskal Herri osoan euskaratik eta euskaraz ikastolen hezkuntza proiektua edatzeko. Beraz, gaki, edo beste modu baten esan da, goazen. Zertan da funtsezkoa gaur egun ikastola? Lau ideia aipatuko ditut, modu sintetikoan, lasai. Lehenengoa zertarako, euskal hiztunak, euskal kulturak, euskal herriak bizi behar izateko, eta pluralean. Hau da, euskal herriarekiko dugun konpromisoa sendoa delako. Bigarrena, hezkuntza eragile kooperatibak garela. Herritar konprometituak, ekintzaileak, parte hartzea eta erantzunkizuna dira gure ereduaren ardatza. Hirugarrena, ikastolan elkarrekin ikasten dugulako. Pertsona kompetenteak, hasiz. Ikaskide, bizikide, lankide, ikastolan denok gara ikaskide. Ikastolan denok gara gu. Eta laugarrena eredu eraldatzailea dugulako. Garaikoak eredurik aurrerako jenak ezarriz. Hori da, lau idei nagusi.